zaindu zaitez. Eneritz Mujika. Amets goxoak izan aldala nerekin, aldala Parisen soineko urdin batekin zukitzegin. Bueno, pixka barandu, baina hemen dugu Eneritz Mujika, Nireaz, 3 ordu joan dira zure eskuei begira. Gainera pasan ikasturtea, bueno, kontatuko dizuet, sekretu moduko bat, Notre Dameko hemen egiten genuen batzutan garauta, baina uste lehen aldia dela zuzenean egiten duena. plazan hartu zait. Eta badakizue, Eneritzekin zaintzen gara, bai elikadura aldetik eta nola gauden pertsonak. Dramateko ibaia. Eta agurtu egingo dugu, eguardion Eneritz. Perdón. Zer moduz, no? Osongi. Bai. Udazkenean sartu ga, udako lasaita atzean utzi dugu eta berriz ere megarazuekin. Hoi da, zemuz pasaduzu da, ondo? Oso gustora, lasai, familiekin, disfrutatuz, ondartza, primerak ikain. Ze ondo. Gustora, Bai, oso gustora, lasai, ez naz mugitu inora, hemen inguruan, eta oso ondo. Hemen inguruan deleku ederra daude bisa. Bai. Behin egon nintzen ondarroan eta mutrikun eta zon horretan, eta politxa da zon hori Eneritz. Oso polita, bai. Bai. Bueno, eta berriro kurso hasiera eta gauzako diek, beti gertatzen dien garaia da. Bueno, hasi aurretik bidai zen idan albiste bat Galizian zer berbait debekatu egin dutela, ez? Bai, edarien energetikoek debekatu egin dituzte erreziak. Bueno, oso notiziona da. Bai. Azkenean, alkoholdunetariekin alderak dituzte edari energetiko hauek. Kontutan eduki barra dugu kafeina eta taurina bezala bizigarriak dituztela eta geroz eta nerabezaroan eta adinkoetan kontsumoa areatu da. Azteko ikustea, gehien bat, 8 urteko galiziarren gutxi gora bera, indiketen arabera, 40%ak más o menos kontsumitu hori duela, azkenen datu oso esangurak dira, kontutan eukita alteri dituzten edari. Bai, Eneritz? Bai, ez dakize arazo daun, baino ahotsa zait, nik oso urrun entzuten dizut. Bai, ez dakit. Ez dakit aizearen gatik den, gaur edo ze pasatzen den, baino... Bueno, jarraiten dituko dugu bixi eta hor esaten zenuen, ez? Bai, hori ikusten da asko gazteak edatu dute bebidariak, gazte asko gaine ikusten ditunik. Bai, ikerketan arabera esate zuten bezala 40% kontsumitzen dituzte eta mutilen kasuen gehiago, 49,6 handiagoa da nesketan baino. Eta kontutan eduki barra du gehien bat, eragin ditzaken kaltea. Alde batetik konzentrazio zailtasunak sortzen dituz, azkenen kafeina esitante asko dauzke, bizigarrik, eta gero bizigarri horiek bai aldi berean egiten dutena da, bihotz frekuentzia asko areagotu, handitu.
Orduan, ikusi da, urduritasune, konzentrazio falta, digestio aparatuan de bai arazoak, adikzioa eraberean sortzen da, ze azkenen... Bai, claro. Claro, behin probatuta gustate zaie, eta gero eta gehiago nahi dute, eta nola aktibo mantentzen dien, adikzioa de bai sortzen da, orduan, niretzako oso notizi ona da hau. Azkenean, honekin lortu nahi dena da, ez, adin txikikoetan debekua lortzea, eta gero, bueno, nik uste gaina edari hauek ezin diela saldu edo zein lekutan. Ezin die egon eskuragarri edo zein lekutan edari hauek. Urrun, ze oso eskuragarri daude, eta azkenen olako gauzek daudenen aldozo kudeak eta hon batin edo ez. Moida. Hoi da zu gozoki bat probatzen duzunen bezala. Gustatzen bali mazaizu, pues claro, berriz aukera daukezu berriz probatzeko. Errepikatu iten da. Ez bazaizu gustatzen, bueno, seguraski ez duzu berriz probatuko, baina gustuko balin baduzu, normala da adikzioa sortzea. Bai. Notizio zona. Bai. Bueno, eta gaurko hori udazkena eta elikadura. Bai, udazkenean sartu bera, sartu ginen aspaldi, baino eguradien arabera, ia aste honetan hasi da lehengo goizeko hotzak egiten, eta ze horren arte egoizea eta kriston beroa, eta... Bai, berez, urte honetan daukagun eguraldia ez da oso ohikoa. Horrean udazkenean normalen euria oparogoa izaten da, temperatura egiten da, eta eguzki orduak murriztu egiten dira, ez? Baina aurtengo kasua oso berezie da. Eta gero de bai, ez, nik ikusten dudana da, ez, udazkenean, lehen esan dizudan bezala, udako lasaitasuna normalen atzen uzten dugu, eta murgiltzen garaia egunerokotasunean, eta azkenen egunerokotasun horrei de bai aurregin behar zaio. Eta horrek guztiak, estres horrek guztiak, azkenean ez, higadura fisikoa o movimentu fisikoa eta emozionala dakar, eta ez da raroa orduan errutina hortan sartzen ganen ez nekea, sentitzea, gogo gabea de bai askotan, eta baita askotan ere, nola gure sistema immunologikoa de bai jeitsi egiten den, gripe sintomak sentitzea de bai oso... Ez nekin? Bai, horrengatik da garrantzitsue. Hori dela eta horrengatik esaten dugu dietistak ezinbestekoa dela, ez, elikadura orekatu bat eramatea, garai honetan. Genen elikaduran bitartez, energia eta nutriente nahiko eduki behar ditugu. Orduan horrengatik da oso garrantzitsua. Horrela lortzen duguna da, hain prestaketa hon bat egiten balin badugu, gure garbituko dugu, gehien bat udatik gatozelako denak, eta udan gehiagikeri gehiago egiten dira, eta oain zaintzen balin bagara lortuko duguna da gure defentsak igotzea. Eta gripea, katarroak eta infekzioa salbuesteko, ze aurten, ez dakit zergatik, baina nik nire inguruan entzun ditut, infekzio asko, neumonik asko de bai, nik uste hortan, honei ez, elikadura, udazkeneko elikadura garrantzie eman behar zaiola. Prestaketa. Bai, eta ze jakin dirago mendagarriak? Bai, naturak ez, garai honetan ematen dizkigun produktuak erabiltzen baditugu, azkenean honekin lortzen duguna da, ez, gure nutrienteak errezago lortzea. Eta gainera, kalitatezko elikagaiekin, ez, eta gainera bertakoak. Orduan noain, egia esan noaingo elikadura ez da bere zaintzaia. Adibidez, fruitu lehorrak gure elikaduran barne egon beharradia berrindartzeko, ez? Oitako batzuk hemen inguruan intxaurrak, adibidez. Intxaurrak, almendrak, oikoenak urrak,
eta gaztainak de bai esaterako. Askotan ez, elikaduratik baztertuta dauden elikagaiak dira, uste dugulako sinismen faltsuak egiten dira horren inguruan, eta uste dugulako loditu egiten dutela, eta ez luke horrela izan behar, azkenean oso interesgarrik die, beraien konposaketa nutrizionala oso aberatsa delako. Orokorrean fruitu lehorrak urgutxi duten elikagaiak dira, eta kontutan eduki beharra dugu proteinatan eta gantzetan oso aberatsak diela. Hori dela eta, nik esan dizudan bezala, indarra berreskuratzeko oso lagungarrik dira, orduan. Nik uste ez direla faltatu behar gure udazkeneko elikaduran. Bai egie da, batzutan, badaola jendea osorik eta gordinik jaten dituenean, batzutan igual digestio arazoa dauzken jendei, gehiago kostatzen zaitela digestioa egitea, azkenen produktu gordina da, eta gehiago murtsikatu behar da, eta batzutan jendeak ez ditu ondo digeritzen. Baino, horretarako egiten dena da, ez da batez zaila, jartzen dira, aktibatu egiten dira fruitu lehorrak, uzten dira pixka bat uretan, urrepeletan, laburdutan, eta horrekin egiten da bigundu. Eta orduan gero, hori digeritzeko asko zeragoa izaten da. Orduan hori da truko bat. Bai. Eta gaina oso erosoak dira, porque azkenean azken jan edozein momentutan. Fruitu lehor bat aldituzu jan edozein momentutan. Bai atxaldeko bat ikeko, edo bai amaiketakoan, edo imaginatu bazkaldu ostean postre moduan, edo batiekin, nik askotan inizan dut eta oso goxoa gelitzen da, brokolia, aporean egoz. Eta gero nik, almendra batzu txikitu pixkat hazi batzukin, olio pixka bota zarterin gutxi, pixka bat hor pasa fruitu lehorrak eta haziak, eta gero gainetik bota. Eta hasitze izo asko platero horrek. Bai. Oso goxoa gelitza, edo orburuak almendrakin de bai super goxoa, edo espinakak pinonakin, dire platerak igual ez gaudela inbestektuta, baina gero zeta gehiago egia dare bai, gero zeta gehiago jendea gauz gehiago probatzen ditu, eta hori de bai, ez? Azkenean, interesantea da. Egia esan zuen gaztainena, Hernaren gazten postua jarrita dola, gaina etxe ondoan dauket, así que un baten jungo naiz. Gaztainak teko zonak die, gaztainak indarra asko daukie eta bitartez, nik esaten dutena, gainera orain dago neguraldi politakin hartu poltsa bat bendira gaztein batzuk hartu, lehortzen urtituen bat edo lau, eta gero goxoa eta asko betetzen. Eta indarra asko, kirolaritan asko dabiltzen da. Ez denekin, kirolari artean gaztainak. Esan dizuten bezala protein asko daukelako eta gantzko puru eta azkenen oso aberasgarrik dien nutrienteetan, orduan asko erabiltzen du kirolarik geroz eta gehiago erabiltzen du gaztaine. Garaiekoa. Bai, joi da, beti esaten dugula garaiekoa eta arnasa sistema terminologikoa hobetzen dituzten elikagaiak zein izango zien? Bira, beste produktu bat hemen Euskal Herrin asko dagona, eta perretxikoak. Ze ona, perretxikoak. Bai, perretxikoak. Ona. Jende asko pentsatzen da, oso jende askotan perretxikoak, baina elikagai horiek kalori gutxi dauzkat, eta gainera, pentsatu behar da, vitamina oso aberatsak diela. Bai. Vitamina horrek egiten duna da gorputzen eta produkzioarekin asko daude relazionatuta dago. Orduan, energia lortzeko eta mukosa
babesteko, oso baliagarri. Eta baita ere oitako ezarri aldi berean bronkiak babestu egiten ditula. Oso onak die, sistema immunologikoa eta sistema hobetzen baituztelako. Orduan perrekuek oso ona daude. Batzutan oso zaiak izaten dira aurkitzeko, Bai. Tentu zibili behar da, porque mendian daude geroz eta beteago, baina. Bai. Baina oso onak die, eta gero, edozein gauzakin joaten dira. Bai. Prestatzen dituzu pixka bat maitasunarekin, gero apostatzen joateko, edo garnizio bezala. Bai. Mira, ja atera ditugu produktu hemen Euskal Herrian daudeak eta oso onak diena gure. Bai, Eneritz? Joan itxezai gorka, ez dakiz ze pasatzen den, Bai, ezakit. Bueno, hola bukauko dugu ez, perre txikoekin, pixkatu di, osasungarria dela, perre txikoak. Edo zein eratara egin dezakegula, revueltoen taula, eta berurrengoan hobeto konexio beto bat izaten naun, nik ustuz baietz. Eta bixe, hemendi bilabetetara Gabon inguruan berriz ere elkartzen gehan, eta momentatuko dugu beste gaitxoa, badakizu Gabonetan, Santo Tomas eta horkoak. Aber ikusten garen. Bai, ia zazkin ikusia, bera urten. Bera urten badauka bat eta elkarrekin. Hoi, Sebaneriz, mila esker eta nahi duzun arte. Muxo handi bat. Aio, agur.